krisi ekonomikoaren haserarekin batera, bere interesak defendatzearren, kapitalismoak ofentsiba berri bati ekingo dio. Baliabide naturalak edo eremu estrategiko berriak lortu edo babestearren, Libia edo Siria baino lehenagokoak dira Gazan burutiriko sarraskiak. Euskal Herrian eta Europan naharmen eragingo du kapitalismoaren ofentsibak. Aspaldian ikusi gabeko greba orokor eta mobilizazio jendetsuak bideratuz. En el universo que nos mira sin remedio, la cuenta atrás, herencia de nuestros nietos. Si hay alguna luz que venga a iluminarme, si hay alguna luz que venga a despertarme, al mundo nuestro quiere matarle. Arlo politikoan berriz, zutik Euskal Herriaren ondorioz, prozesu demokratiko bati ekingo zaio aldaketa estrategikoaren baitan. Imperio Espainiarrak ordea, etenik gabe jardungo du Euskal Independentista, Sozialista eta Internazionalisten aurka. Askapena bera erasoz. 2010ko irailaren 28an, hainbat Euskal Internazionalista atxilotu zituen polizia Espainiarrak herrien arteko xamurtasuna kokildu asmotan. Patria o muerte. Herrien Europa dator ate joka, imperio eizuzen begira. Mundu hau aldatzen ari data, herrien algarak batu gaitu norabide berean. Askapenak berak eta internazionalismoak ordea, aurrera egiteko lehen adina arrazoi zituen eta halaxe egin du. Honela, azken urteetan, Euskal Herriarekiko elkartasunak etenik ez du izan. 5 urteotan geroz eta gehiago dira Euskal Herriaren aldeko lagunak. Euskal Herria bakarrik ez delari gogorarazten digute, kalera irtetzen diren bakoitzean. Mila esker.